Jaurlaritza beti egonda kontaktuan egiaztatzaile taldearekin. Harremana estua eta aspaldikoa dela esan du Erkoreka bozeramaileak. Urkulluk lehendakari izan aurretik ere bazuela eta izaten jarraituko duela. Eusko Jaurlaritzak dagokion heinean behintzat martxan dauden ekimenak bultzatzen ari da. Erkorekak esan du Jaurlaritzak duela 28 hilabetetik eta kindarkeria behin betiko utzi zuenetik espero duela armagabetzea. Bere hitzetan garaia da benetako pausoak emateko eta ez iragarpen gehiago egiteko. Keinu simbolikoekin ja ez dago aurrera pausorik eta euskal gizarteak orain eta euskal gizartearekin batera Eusko Jaurlaritzak espero duena da simbolismotik errealidadira pasatzea eta eman beharreko urratsak ematea. Ez iragartea, iragarpenak ez daukatela lekurik eta iragarritakoa gauzatu, konkretatu egin behar dela. Eta egiaztatzaileen bisitarekin batera pausorik egingo ote duen ala ez du baloratu nahi izan, ostiralera arte itxarotea eskatu du. Baina dei egin dio etari lehenbailen armak emateko eta egindako kalte bidegabea onartzeko. Hori eskatzen diolako gizarteak.